benetan pozgarria, argiak, aukeratu izana, eskudantza, mendeurreneko ospakizunen artea. Erdi aron amaieran sortu zen hau, hainbalekutan, batez ere nola sortu zen? Hiribilduak jauntxo feudalen kontra zeuden jaina, horrelako erronka bat zegoen hiribilduen artean eta jauntxo feudalak, eta nola baita, izue gure bagera zerbait adirazteko. Horregatik, egiten da, soka bat antolatu, herriko jenden artean. Plantatzen da plazan, plaza baita ere da herriaren agertokia, eta buelta ematen dute, jabe egiten dira, hau gure lekua da. Eta gero, soka hortan osagarri desberdina dute, aurrezkoa, buruzagi bat, tira egiten duen alde batea, baina badu kontrako buruzagia, sozietate guztietan bezala, atzesku, horrek atzea tiratzen du, eta tensio hortan, dantzan hasten dira, behin plazan jabe izan ezkero, ja, hasi daitezke bere erakustaldietan, aurrezkoak egiten du beria, atzeskoak beria, eta gero, dago, aseri dantza, esaten zaiona brometan, baina denuk parte, banan-banangoa ere. Danak egite dute, banaka, edo taldeka, dantzatxo bat. Nola galdu dan horren kontzientzia sozietatean, eta mantendu dan, bakarrik tankera erritualean, liturgikoan, orduan jendeak uste du nahiko kontu serioa dela. Gehienak agintariak edo ordezkari garrantzitsuek egitutelako. Baina, berez ez da horrela. Testigantza asko dauzkagun, nola emeretzikaren mendean esartateko bidaiari guztiak harrituta gehatzen zian, herrietako festetan, erromerietan joaten zirenean, gazteko harrilak, alako bakutzen bere leku hartu, bere musikari ebeda molinteru eman, eta beren eskudantzak antolatzen zituzten, eta hori dana, festak iroan. Horren argian ere, festak iroan egingo dugu, ez da gara serio demonio jarriko. Festa izango da. Egun urte, beste egun urteren ataria.